Ordezkaririk izanean egun, subprefetak errantzaukun agorrilaren 29an beste engaiamendu bat hartua zuela, eta drakak ere guai berriki jandigu mobilizazio hau antolatzea gatik, etzela etorriko. Beraz, beste erakundeak hori izanen dira eta haiekin solastatuko dira, baina estatua gabe beharko dugu beste administrazio kontseilu bat antolatu. Ordan hau sustengu mobilizazioa da, ekeren alde, ez estatuaren kontra, baina ekeren alde, eta nahi dugu izan dadin artistikoa eta pazifikoa. Hiru performantzia izanen dira, hemen bideska ontatik, musika zati bat entzunen dugu, dantza bat ikusiko, eta gero bertsu bat emanen du Amets Arzaiuzek hemen sartzian. Basa behar du bere lurra ta gure arnasa. Frantses estatukoei ametsen aitortzak ulertzen ez gaituzten botere arrotzak.